Bueno, hementxe gatoz, Eider eta Miren, Miren eta Eider, Koko Nutizeneko liburua aurkeztera. Aur literaturaren apaletan kokatuko dan liburu bat izango da hau, naiz eta, bueno, danuntzakoa izan leiken, eta gure buruan aurkezpena prestatu genuenean, ba, ume pilo bat imaginatzen genituen, horre aurrean. Afal aurretxoan, non deitzen didan Anetek? Joateko egon gelara. Sartzen naiz, eta uau, argiak erdi itzalita. Kandelatxo mordo bat piztuta eta Anet nire karaokeko mikrofonoarekin. Anet ama da. Zuekin guztiokin kokonut. Eta bapatean txalo zaparra da. Begiratzen dut eskerrera eta mukerra, aitona, sofan. Begiratzen dut eskumara eta eskola lagunak jo, magi, anuk eta beste ez dakizemat gehiago telebistako pantailan, bideodeira konektatuta denak. Jelko ere bai, buah! Eta ni zer esan enekiela. Baina orduan musika entzun nuen. Anetek eskuargiarekin enfokatu ninduen eta hiru bi bat kantuan hasi nintzen. I want to be free. I want to be free from your lies, satisfy, I don't need you. I want to be free. Eta denak neuri begira. Ai, zema gustatzen zaidan hori. Denak txaloka. Beno, denak ez, aitona ez. Baina burua mugitzen zuen pixka bat. Eta nik kantuan egongelako maitxoaren gainera igonitzen eta koloretako serpentinak zabaitik bera. Maitik salto egin, balkoira irten eta non topatzen dudan adar bakar bat, antxe Aneten landareak bazkatzen. Ba, bere bizkar gainera igo eta mua, musu bat bota nuen airera. Beno, airera, pantera rosaren leiora. Aspaldiko maitale bati eskaintzen diot hau abesti hau. Ai, beti esan nahi izan dut hori. Eta bizilagunak txaloka irten ziren leiora, beste bat, oihukatuz. Eta zu artifizialak bota zituzten, eta Anetek maite zaitut esan zidan. Eta nik ez horregatik erantzun nion. Eta adar bakarrak intziri egin zuen, ihihihi. Bo, aitortzen dizut ez daukadala oso argi, honetatik, guzti honetatik, zer gertatu zen eta zer ez. Zeren askotan amestu izan dut nire lehen kontzertuarekin eta benetako pentsamenduak ez benetakoekin nahazten zaizkit. Baina horrek orain berdin dio. Eskerrik asko. Txokolategia. Ta ze moduz, Nora? Gustatu zait, asko. Claro, ze zango zuen. Nire aurrean egon da, baina zuke nahi duzun guztia, eh? Bai. Dezakezu. Bueno. Gustatu zaizuna, ulertu duzuna, ulertu ez duzuna, zu nahi zuna. Zu zara? Oso liburu espeziala iruditzen zait. Espeziala zeratik? Ba, azkenean, liburu bada txokolatei buruz hitz egiten nahi gea, nik liburu asko irakurri ditut, baina txokolatei buruz hainbeste sartuan liburikan ez ere ezagutu. Ta egia esan oso tema, bueno, deni gustatzen zaigu txokolatea azkenean, ez da? Ta ez dugu inoiz hitz egin txokolatea, ba, bestela liburu batean, ez da? Ta oso tema ona iruditzen zait nahun bezala eta idazteko. Ta behi esan, ba, oso ondo dago. Ta, nola okuritz zitzaizuna la txokolatia zitzaitia? Bueno, ni txokolate zalea naiz. Eta txokolate zalea dien asko zautzen ditut. Eta guretzako txokolateak dauka alako zerbait berezia. Txokolate zaleok laguna gara. Konplizia gara. Eta badaki guztertaz ari garen. Da orduan esan nuen, bueno, ba, gaztientzako novela bat idatzi behar dut, eta zeri buruz, bueno, ba, gustoko zerbait, txokolatearen atzean ia zer dagoen hasiko naiz. Eta pixka eta zenitzen dokumentatzen, eta ikusi nuen, ba, txokolatearen atzean kakaoa dago. Bai. Eta kakaoaren atzean kakao asko dago. Ahotsa nondik datorren. Nirea den, ala zurea. Ala nire barnean ezkutatzen den otzikararena. Elkarrekin garen animaliarena. Ikara nondik datorren. Eskua luzatzen dizut, distantzian. Zure begiak ere irekirik daude, badakit. Beti ereko amets batean bizi nahiko nuke, zurekin. Eta hil. Eta bir sortu. Ahotsa ikusmen bihurtzen den espazioan. Bai, bueno, nik jaso nuen deialdi honen berri lehenengo Josunen eskutik, ni Josunen laguna naizelako, eta bueno, bera komentatu zidan, bizkat gainetik ze izango zen, eta gero entzun nuen Euskadi Irratian egindako elkarrizketa batetan, ja hor benetan animatu nintzen, eta egia da, lehen kostatu zitzaren gauzetariko bat izan zela hori, ez? Generoak lausotzeko
eskaera edo gonbidapen hori. Eta horretan egon nintzen bueltak emoten horren inguruan, eta polita izan zen beste alde batetan, ze, bueno, zure burua ere bai behartzen duzu, zatera, bueno, tira, ia, zer eman dezake honek, eta zer idatzi duzu esaten dizutenean ere, ez? Eta zer da, eta, bueno, ez da ipuin bat, ez da poesia bat, ez dakit oso ondo zer den, baina, bueno, hor dago, ez? Eta ia, disfrutatzen duzu, no? Pizkate, hori da jolasa, barne jolasa be bai, ez? Zer ari nahi zidazten, zer da egiten ari nahi zenau. Baina, gustatu zitzaidan gauzetako bat ere hori izan zitzaidan, hori izan zen, behar hori edo erronka hori. Nik nire aldetik ba, poesia hautatu neban ez nintzen asko ausartu, beste zertan idaztera, azkenean ohitxutan agon arlua edo izan da pixkat. Bueno, berez poesia ez da nire arlua, beti ohitxu naiz ba, ipuinak eta hola idaztera, orduan ba, esan egan, bueno, ba, niretzat bai izan zen erronka modura poesia idazteko dut, eta ba, poesia ez ohiko poesia, eta orduan ba, pixkat erronka modura hartu neban, eta nahizta ez egon nola berez genero zehaz baten barruan edo, ba, poesia erabaki neban neurri batien. Nik lehenengoz sare sozialan bidez entzun neban, deialdi hau, eta nik be oin arte bakarrik idatzi dute ez, ba, ipuin soltiek edo lan, eta ba, izen zan iretat be erronka ze oingoan poesia idatzi neban, eta apur bat ba, bilurregaz iagusteko bazan edo ez, eta bueno, ondo urten dugu eta pozik. Zulaika.